Txangotzako ikastola onda berrogo tamar familia eta berronda hoi ikasle osaturi dago ikastolaren helburu nagusia Txangotzan eta Txangozaldean euskararen presentzia bermatzea da eremu euskaldunean murgilduta baitago eta helburu nagusia gure Nafarroan izekin da euskararen bermea mantentzea inguruan eta gurasoek eta familiak eurengan hartzen duten karga ekonomikoa Igandean, guztia Txangotzara etortzen eko genuke, benetan gure egoera zein den ikusteko, ikastola ezagutzeko eta laguntza behar dugulako. Beraz, laguntzera etorri duzidez. Asko izan dira, Txangotzako ikastolaren alde jaso ditugun mezuak eta bereziki ba, barrura arte esartu zego hau zaretuz proiektuak suposatu duena. Hainbeste jende proiektu politonetan parte hartzen, benetan oso eskertzekoa da.